Gezurra, horra literaturaren gai gorenetarikoa. Zerk ematen digu min? Min ematen digu traizioak. Sinisten genuen lagun hortan ezin gehiago sinisteak. Sentitzeak aurrerantzean ez dela ezer berdina izango. Gai horixe jarri zuten atzo Donibane Lohitzuneko kartzelako lanean. Gu, gai hori adostu zen batzarrean egon ginen duela egun batzuk, Zarautzen, eta ez pentsa gezurretan ari naizenik. Aizpak zarete, zuen gurasoak oporretara joan eta etxean bakarrik geratu zineten. Astebete pasa da. Etxea hankaz gora dago eta gaur itzuliko dira zuen gurasoak. Gai bat sortzea sormen lan bat da, ez? Laburra da, ez? Gaia, esaldi bat, 2 esaldi, 3 esaldi izan daitezke, baina zuk ja zure historia egiten duzu zure buruan, ez? Zuk ja ipuin bat idazten duzu edo pelikula bat egiten duzu, eta unitzetan bat baino gehiago, ez? Zuk ja esaldi hortan laburbiltzen duzu zer nahi duzun entzun. Niretzat zailena dira gaiak sortzea. Beraz, lehen fase hori nun zakua bete dugun gaiez, hori izan da niretzat zailena. Venga. Noritzen. Amar betikien. Alkola landa gidatzen harrapatu zintuzteten. Orain, gizartearen aldeko lanak egin behar dituzue. Daukazu karretan kentzea eta gainera lan sozialak egite. Bat eta bat. Entzuna duzu? Formakuntzak segur. Ez dakitea baina... Ulertzen dala, ez da? Bai, ulertzen da. Gero gehien gustatzen zaitana, da gaiak hor direlarik, saioa prestatzerakoan gaiak hautatu egiten ditugu, eta hor landu, eztabaidatu, eta hori hainitz gustatzen zait niri. Fernan. Alkola landa gidatzen harrapatu zintuzteten. Ondorioz, gizarte lanak egitera zigortu zaituzte. Ondorioz, gizarte lanak egitera zigortu zaituzte. Hostia, baina zenbat zintuzteten da zaituztete, ez da? Gaur duzu lehen eguna. Formulazioi dagokionez eta gaurko bileran bezala, momentu batzutan kapaz gera 10 minutu, 20 minutu, hitz bati, aditz bati, izenak aurretik edo ondoren joan behar duen, puntu izan behar duen, koma izan behar duen, detailetxo horiekin. Batzutan badaude esaldi batzuk tonteri bat diruditenak, baino hasten zara eta hortaz ongi dago hemen, ez? Jende aurrean, jendearen aintzinean hemen irakurtzea, ez? Eta hortaz egiten dugu, aurkeztu behar duenak irakurtzea, ikusteko ze arazo gerta daitezkeen. Gaur niri egokitu zait, zinatekete, zintuzketeten, bi jarraian baldin badaude, ez? Aitzerakoan egiten du, ez? Belarrian, eta zuk eroso sentitu baruzu irakurtzen, azkenean gure lana hori da, ez? Tan-tan-tan! Azkenekoa. Gezurra erran duzu, baina merezi izan du. Erran? Batxika hau zuri, Gaurko kartzelako lanari dagokionean, erran behar da, gaur bai, segiduan onartu dugula, baina lehenagotik eztabaidatua genuela, ez? Gai hau. Lehenagotik landua zegoen, lehenagotik ongi hausnartua eta erabakia. Hortaz gaur errex egin du aurrera, ez? Edo aintzinet. Gaurkoan irakurri eta bai, listo. Gai bat ikusi, gaia irakurri eta pentsatzea. Eske gai horrek ez du behar ezer. Gai horrei ez zaio aldatu behar ezer. Ez da komarik ere edo entonazioa konprobatu egokia dela gaiarena eta kitxo, ez da? Jagur eta ondo irakurria. Gezurra erran duzu, baina merezi izan du. Bai, benekadaz. Obrea! Ni uste merezi izanen duela entzutea. Eta ni irrikitan nago entzuteko bertsolariek ze bide hartuko dituzten. Batetik da gezurra, bertsolariak pentsatu behar du ze gezur esan duen, baina aldi berean nolabait esateko gezur positiboa da. Hau da, gezurra esan nuen, baina merezi izan zuen, ez da? Baina bere garaian, haunitz solastatu ginen gai honi buruz, eta pizten zuen, ez? Halako
intriga hori, ez? Zer garen dute, eta dudik gabe, bide desberdinak atera ziren hemen, ez? Argi dago bertsolariak egiten dula gai bat on. Hau da, aulkia Andonik bihurtu zuen hitz on. Eta denon memorian hiltzatuta edatu dan bertso antologiko hura kantatu zuen, ezta? Edo Sua Maialenen bertsoak bihurtu zuen hitz on. Eta Maialenen bertsoa ere, edo baita ametsena ere, Gutsuornen bueltan dantzan gabiltza, beraie bihurtu zuten hitz hori on. Oso zaila dana da, beraiek hitz bat onez bihurtzea, hain dira onak. Orduan, ze iruditzen zaizue abendun 5 elkartze baldin ba gea, bekeko ariketen irizpidek finkatzeko edo nondik norakok adosteko. 5 elkartuko gea? Bekerako gai oso onak utzi beharko ditugu jarri gabe, nahikoa gai edukiko ditugulako, baina tematikak eta kontutan hartu beharko ditugulako, bekerako, eta egia esan desiatzen